metodologikoki semipresentziala planteatu dugu. Izan ere lanean dauden profesionalei begirako, osasun profesionalei begira enfokatuta dago graduondoko hori. Metodologia horren barruan saiatuko gara nolabait ere pisua hartzen plataformaren bidez, online plataformaren bidez, bertan egituratu da irakaskuntza plangintza zehatz bat, dinamikoa eta erakargarri izan daitekeena ikasleentzako. Hortan ari gara orain planteatzen graduondokoaren egituraketa hori, eta gero seguraski 3-4 arratsaldez, ostiral arratsaldetan ekarriko ditugu modulo bakoitzaren presentzialtasun klaseetara konpartitzeko aurrez aurre baita ere esperientzia ezberdinak eta osagarriak izan daitezkeen hitzaldi eta abarrak ere bertara ekarriaz. Era berean, gaiei dagokienez, gehien 3 modulutan antolatu dugu. Aitorrek aipatu duen bezala, zentratu nahi duguna da, hau ez dela hizkuntza graduondoko bat, hizkuntza ikasteko graduondoko bat, baizik eta hemen paradigmak, Aitorrek aipatu dituen paradigmak eta evidentziak, nolabait praktika kliniko hortan, ezinbestekoak pazientean zentraturiko elementu hortan planteatuko ditugu. Horregatik talde dozentean hortan adituak diren medikuak daude eta horiek emango dute ikuspegi hori. Nolabait ere, bigarren modulurantz zeharkatuz, baita ere hizkuntza plangintzaren inguruan nola dauden hizkuntza plangintza horiek eta ikusi eta aztertu ahal izateko zer egin daiteke osasun profesionalak hizkuntza plangintza hortan aktiboagoak izateko. Gaur egun dauden euskara teknikari eta hizkuntza plangintzetan aditua diren euskara teknikari eta abarretatik salto bat eman nahi da, eta beraien gain jarri beharrean hizkuntza plangintzaren pisua profesionalak beraien praktikatik ekarpen bat egitea, hori da eman nahi dugun enfoke garrantzitsuenetakoa. Eta gero, Aitorrek aipatu ditu giza baliabideak, baina giza baliabideetaz aparte dauzkagu teknologia tresna izugarri potenteak Euskal Herrian garatuta. Ikerketa talde oso potenteak eta horiek ere ekarri nahi ditugu. Zer uste dugu, komplementagarriak eta ematen digutela gainera plus hori, ezta? Oso ondo aipatu du Aitorrek, bere baitan badaukagula Euskal Herrian beste leku askotan ez dagoen giza baliabideen elementu hori eta egitura Osakidetzarena eta gainera beste guzti hau. Baita ere euren laguntza, kasu honetan, eta hori ere oso importantea litzateke, honek erakusten duelako nola transmititu nahi dugun graduondoko honen enfoke hori. Eta azkenik, hortatik bideratuta, bai terminologian, aipatu ditugun itzulpen automatikoan egin diren elementuak ere txertatuko lirateke eta bar, guzti hori enfokatu nahi dugu aipatu dugun lehenengo helburu nagusi hortara. Eta baita ere, emango genukena da aukera, 15 kreditu horietatik 5 kreditu lan personal bat egin beharko dugu ikasle bakoitzak. Bertan edukiko dugun ikasle bakoitzak ikerketa lan bat egin beharko dugu, aplikatua izan daitekeen master kasuetan graduondo bukaerako lan bat egin beharko du, titulu hortan, eta saiatuko garena da, hortan ari gara kolaborazio bila, bai Osakidetzarekin, bai mutualiarekin, bestelako osasun zein gizarte arloko esparruetara ere aukera egon daiteke, ahaztu gabe, 3. adineko egoitzak, bestelako arreta bat ematen duten osasun arreta hortatik aparteko beste elementu horrek ere osagarritasunetik heldu nahi dugu. Hor aplikagarriak diren proiektuak garatu ditzatela gure ikasleek. Eta hortik, aipatu bezala, ikerketa esparruak ere zabaldu daitezen. Pixkat moduluetan horiek, lehendabiziko paradigma horiek, plangintzak zein hizkuntza baliabide ezberdinak eta baita ere aurrera begirako estrategia horietan ikerketa eta aplikagarritasunaren garrantzia. Eta gero, nolabait saiatu garena da konprimitzen pixkat, nahiko esan dugun moduan flexiblea den semipresentzialtasun hortatik, bakoitzak bere etxetik eta bere lan propiotik ere eginelko du kurtsoan, urtarriletik ekainera arteko kalendario bat antolatu dugu. Modulu bakoitzeko irakasgai bakoitza astebeteko jarraipen batekin, astebeteko iraupen batekin, eta gero modulu bakoitzaren bukaeran presentzialtasun bat, saio osagarri eta presentzial horiek planteatuz. Eta hori da pixkatea.